Kaixo kazetaguneko lagunak, ongi etorriak bideo berri honetara. Gaurko zure denbora hobeki gestionatzen lagunduko dizuten lau aplikazio erabilgarri azalduko dizkizugu. App hauek diferentzia markatzen dute, ikasten, etxetik lanen edo zure egunak antolatuago nahi izan badituzu. Eta honena, erabil errazak direla eta zure poltsikoan eraman ditzakezula. Beraz, zure bertsio emankorrenean bihurtu nahi baduzu, era zaitez bukaera arte, estilo guztietako aplikazioak daude eta. MyStudyLight ikasleentzat espezifikoki pentsatutako appa da. Naiz eta ordutegi egituratuak dituzten edonori balio dezaiokeen. Bertan, egutegi akademikoa antola dezakezu. Ikasgaiak, zereginak, lanak eta azterketak kargatu eta dena modu argi batean ikusgai izan. Erabilgarriena gailuen arteko datuak automatikoki sinkronizatzen dituela da. Honela zure agenda mugikorretik naiz ordenagailutik bistara dezakezu. Informazioa galtzeko beldurrik izan gabe. Gainera jakinarazpenak bidaltzen dizkizu. Data garrantzitsuak gerturatzen direnean. Azken onerako lanak ez duzteko. Forestek foku desberdin badu, bisualagoa, eta modu batean emozionalagoa. Kontzentratu nahi duzunean, zuhaitz virtual bat landatzen duzu. Zuhaitz hori zuk mugikorra erabiltzen ez duzun bitartean hazten doa. Apitik ziteten bazara adibidez sare sozialak ikusteko, zuhaitza zimeldu egingo da. Konzentrazio saio bakoitzarekin baso bat sortu joango zara denborarekin. Zure aurrera bide bisuala ikustea motibagarria izateaz gain, benetako zuhaitzak landatzen dituen erakunde batekin lan egiten duzu. Focus to-duk zeregin zerrenda Pomodoro teknikarekin kombinatzen du. Denbora blokean lan egitea datza. Orokorran 25 minutuko lan saio jarraia 5 minutuko deskrentsuarekin kombinatzen da. Enfoke altu mantentzea da helburua. Ahitu gabe, apean zure zereginak edasten joan zaitezke eta Pomodoro sesioak esleitu. Betetzen joan ala zure produktibitate estatistikak ikusiko dituzu. Arreta mantentzak kostatzen bazaizu, zereginak ateratzeko ohitura baduzu, guztiz erabilgarria izango zaizu. Gainera, bisualki oso atsegina da, eta betetako bloke bakoitzaren ondoren aurre egitearen sensazioa oso motibagarria da. Hiru appa profesionalagoa eta konpletoa da. Dena batean duen erreminta baten bila zabaltza perfektua da. Zereginak, ekintzak eta jakinarazpena gestiona ditzakezu. Interfazea oso garria da. Eta zeregin zerrenda pertsonalizatuak sortzea, bilerak agendaratzea eta egutegia Google Kalendarekin sinkronizatzea, nahiz taldean lan egiten baduzu zereginak esleitzea baimentzen ditu. Lehentasunak, epe-mugak eta jakinarazpenak ipini ditzakezu ezarrazu ez dezakun. Enidu zure bizitza pertsonalera nahiz profesionalera jotzen da. Beraz, aukera honean bihurtzen da funtzionaltasunaz kritikatu gabe. Hauek dira zure denbora gestionatzen lagunduko dizuten lau appak. Emankorragoa izan eta kontzentrazio mantentzen lagunduko dizutenak. Bideoa gustatzen bazaizu, emaiozu gustuko dut eta arpidetu zaitez gure kanala bideo gehiagotarako. Hurrengora arte!